Hemen gabiltzez, para barik geure impresorakaz, galdetxu besortu gendun bermion, ikusitxe zelan faltat esan materizala, da ez dela heldut esan eta impresorak okundu gentiek hasi ginen bageue bizerak eta hitzen. Bizerak orain belarrizetarako honen gauzetxue, maskariek egitzeko, honen bizerak, gaurako gauzetxu behitzen. Para barik gabiltzez, geure impresorakaz, da aldun bitxartien bamen segikule, da animo dan hori.